Bueno, egun on eta eskerrik asko benetan etortzeagatik. Bueno, gaurko prentsaurrekoa esan bezala Atlantikaldia aurkezteko da. Hirugarren edizioa aurtengoa eta irailaren 22tik 25 bitartera gertatuko dena. Igual hemen aurkeztearren hemen gaudenak, batetik Imanol Otaegi, bera da Tosta 2016, Donostia 2016ko Tosta enbaxadako arduraduna. Bestetik Laura Landa, jaialdiaren zuzendaria eta baita ere kultura teknikaria Errenteriako udaletxean, eta bestetik nik Julen Mendoza alkatea. Eta gero izango dugu ere dantzari bat, Sofia Stephenson, bera, Eskoziako dantzaria da, Tosta proiektuaren barruan residentzia bat egiten ari da, hemen, eta beraz, aukera izango dugu ere gutxienez bere dantza bat ikusi ahal izateko. Esan dudan bezala aurtengoa hirugarren edizioa da, konsolidatzen doan jaialdia da, Atlantikaldia, eta guretzako importantea ere, konsolidazio horretan. Helburu batekin hasi genuen jaialdia, helburua zen gure memoria historikoari begiratzea, gure herriak itsasoarekin zuen loturari begiratzea, eta hori uste dugu zentzu batean lortu dugula, eta gainean egin nahi izan genuen herritarren parte hartzearekin, eta horregatik, lehenengo ediziotik ere Donostia 2016 gurekin izan zen zentzu batean filosofian, eta egon zitezkeen baloretan Donostia 2016ek ere bat egiten zuelako. Eta horregatik egin genuen, jaialdi hori bere horretan, helburu horiekin egin genuen, jaialdi hori. Lehengo urtean, esan genuen eta baloratu genuen, zerbait baloratzeko bazegoen hori izan zela sortu ziren nahasketak, kulturen arteko nahasketak. Hori izan zen bai kalean, bai eragileen partetik, baina hori baita ere izan zen eszenatokietan eta kontzertu nagusietan. Eta, adibide bezala jartzearren, uste dut, benetan interesantea izan zen, nahasketa bat, txunditu gintuena kalekan eta Doben Nahorek egindako kontzertua izan zela. Hori oinarri hartuta, zalantzarik gabe, ikusten genuena zen gure herrian aniztasun hori bagenuela, Atlantikaldia izan dela munduan zehar bidaiatzeko gure aitzakia, Euskaldunon aitzakia, itsasoaren bitartez egiten genuela, itsasoa zela gure bidairako autopista, kultura desberdinak ezagutzeko eta kultur desberdinak jasotzeko gure bidea, baina zentzu batean ere gure herrian kultur aniztasun hori ere bagenuela. Konkretuki gure herrian 80 komunitate desberdin ditugu eta horren dimentsioa ere hartu nahi genuen. Eta horregatik aurtengo jaialdia, aurtengo Atlantikaldia jaialdia aniztasunaren inguruan izango da. Decía que queríamos dar un paso importante de pasar de ser un festival que miraba la memoria histórica y que va a seguir siendo presente, estando presente esa memoria histórica, porque somos lo que fuimos y seremos lo que somos. Y en ese sentido entendíamos que era importante, pero a su vez entendíamos también que se da una reflexión, y es que en nuestro municipio existen 80 comunidades culturales diferentes, y que de la misma manera que el Atlántico ha sido el espacio de cercanía y de unión entre diferentes culturas, lo que nos ha hecho conocer diferentes culturas al viajar y lo que hemos recibido de otros lugares, queremos también utilizar el Atlántico como esa reflexión, pero mirando hacia las propias fronteras de nuestro municipio, que ya existe esa diversidad, y darle valor a esa diversidad. Y ese es el tema central de este festival, que es la diversidad, siguiendo los mismos valores que tuvimos en las primeras ediciones, que es la de la convivencia, que es la de la participación ciudadana, y aquí sí que quiero hacer un paréntesis para poner en valor, en un enorme valor, la participación ciudadana, porque sin todos esos agentes que han participado en las primeras dos ediciones y todos esos agentes locales y no locales, incluso de otros lugares, que nos han acompañado y nos han ayudado a que las dos ediciones anteriores pudieran desarrollarse, sería imposible estar hablando de una tercera edición de Atlantikaldia. Y en ese sentido, volver a manifestar que seguimos con los mismos valores, la de la participación, la de la diversidad, la de la mezcla entre culturas. Y que seguiremos apostando por esa mezcla de culturas también con residencias en este año también. Hori da pixka bat aurtengo filosofia, hori da pixka bat aurten bilatzen ari garena, eta hortikan aurrera ja hitza emango nioke Laurari, baia programazioan xehetasun gehiagotan sartzeko. Mila esker. Bueno, ongi etorri, eskerrik asko guztioi, muchas gracias a todos. Como bien ha explicado el alcalde, Atlantikaldia es un festival donde la participación ciudadana es esencial, es imprescindible, es lo que lo dota de personalidad. Así pues, sin su aportación, el festival, como digo, no carecería de personalidad. Por ello, antes de nada, quiero agradecer a todas aquellas asociaciones, agentes que nos han enviado sus propuestas, que han hecho ese trabajo, ¿no?, por hacernos llegar sus ideas y sus propuestas. Y destacar que en el plazo de un mes hemos recibido ya más de un centenar de propuestas, ¿no?, por lo que creo que es de agradecer, la verdad, la implicación de todos los ciudadanos. Todas estas propuestas tienen como eje central la diversidad y cubren una gran variedad de disciplinas y de ámbitos, ¿no? Tenemos propuestas de música, de exposiciones, danza, propuestas gastronómicas, talleres, en fin, y un largo etcétera. Momentu honetan, balorazio fasean gaude, balorazio mahai bat osatu dugu eta proposamen guztiak banan-banan aztertzen ari gara. Hor erabakiko dugu, edo ikusiko dugu ze proposamen dian bideragarriak eta zeintzuk ez, eta horiekin behin betiko egitaraua osatuko dugu. La decisión de qué propuestas van a ir adelante y cuáles no, se tomará a lo largo de este mes. Como he dicho, hemos formado una mesa de valoración y se están mirando todas las propuestas una a una. Y una vez se tome la decisión nos pondremos en contacto con todos los que nos han mandado sus propuestas, con todos los agentes. Bestalde, Atlantikaldiaren hirugarren edizioak, hiru oin ditu. Uste dut hori dela oso garrantzitsua eta nabarmentzekoa. Lehenengo oina izango litzateke kultura topagunea. Kultura topagune bat izango da Atlantikaldia. Eta arlo hau eragileek bidalitako proposamenekin gehien bat osatuko da. Por otra parte, como bien ha dicho el alcalde, contaremos también con la presencia del proyecto TOSTA, liderado por Donosti 2016, y del que luego nos va a hablar Imanol Otaegi. Eta bestalde, Atlantikaldia ere musika jaialdi bat izango da. Jada, talde batzuk aurreratzeko moduan gaude eta orain aipatuko dizkizuet. En esta primera, o sea, en esta tercera edición de Atlantikaldia vamos a contar con Txambau. Txambau 2012an Malagan sortutako taldea da. Flamenko txila uztartzen ditu eta beraien sorkuntzetan mestizajea eta soinu elektronikoak garrantzi handia dakate. Es importante decir que Chambao ha sacado un nuevo disco, concretamente en abril, nuevo ciclo, eta luxu bat izango dela, Txambau Atlantikaldian izatea. Beste bigarren talde bat, Kepa Junkera eta Sorginak. Al igual que Chambao, Kepa Junkera y Sorginak llegan con un nuevo disco. Justamente el disco Maletak lo presentaron ayer mismo, así que esta edición de Atlantikaldia llega llena de novedades. Por otra parte, tendremos a Tosta Banda. Tosta proiektutik eratorritako proiektua da. Bertan hizkuntza gutxituak dituzten herrialde ezberdinetako musikariak hartzen dute parte. Herrialdeak, Eskozia, Gales, Irlanda, Kornualles, Galizia, Frisia eta Euskal Herria dira. Eta herrialde bakoitzetik bi kanta hautatu dira eta abesti horiek birmoldatu dituzte. 6 emanaldi emango dituzte eta azkena zazpigarrena hemen Atlantikaldian izango da. Beste aurreratuko dugun beste talde bat Txenduneta da. Txenduneta viene desde Francia y nos va a ofrecer un concierto. Lleno de voces polifónicas. Juegan con la polifonía y la música y se esfuerzan por crear e inventar nuevos lenguajes. En sus creaciones es muy importante el cancionero tradicional. Y bueno, ba, musika emanaldi gehiago izango dira, baina momentuz ba, ezin dugu gehiago aurreratu. Hauek dira aurreratzen dizkizuenak. Taldeak itxi ahala, webgunean eta sare sozialetan emango dugu haien berri. Iaz, itsas elkarrizketekin hasi ginen eta aurten ere ba, filosofia horrekin jarraituko dugu. Siguiendo con esa dinámica, ¿no?, de las conversaciones del mar, uno de los objetivos de esta tercera edición también será impulsar las colaboraciones, las fusiones entre músicos extranjeros y músicos de Euskal Herria. Estas colaboraciones finalizarán en el escenario principal de Atlantikaldia y por eso vamos a tener conciertos irrepetibles, en muchos casos únicos, que solamente vamos a poder ver en Atlantikaldia. Creo que es importante decir, pues eso, que hemos sabido que el año pasado se conocieron en Atlantikaldia, Dobenda Oré y Kalakan, y que fruto de esa colaboración que nació el año pasado, hemos sabido que este agosto también van a ofrecer un concierto conjunto, por lo que bueno, pues vemos que la semilla que planta Atlantikaldia también tiene sus frutos, ¿no? Y eso pues nos llena de satisfacción. Por último, queríamos presentaros el cartel de este año. Como, bueno, es un cartel totalmente novedoso, kartel oso berritzailea da, iazko, bueno, bi edizioekin alderatuta. Bi koloretako kartela proposatuko dugu, bata beltzean eta bestea zurian. Va a haber dos carteles, dos propuestas, una en blanco y una en negro. En la de blanco se refleja un poco la programación de día, este encuentro entre culturas, y en negro la programación de noche, sobre todo pues, el festival de música. Lengoaia grafikoa erabiliz ere, aniztasunari eman diogu protagonismoa. Eta horretarako marinerek erabiltzen zituzten o dituzten sinboloak, ekarri ditugu modu grafikora, ez? Geziak ikus daitezke eta, bueno, gezien sinboloarekin, jatorria, norabidea, ingura irudikatzen dugu. Puntuak, pertsona, kulturak, identitatea, aniztasuna, marrak, itsasoa, mugimendua, berritzailea, trukea, eta borabiltzoa, hizkuntzak, iparrorratza, lotura, eta, bueno, azkenik, Imanol Otaegiri emango diot hitza, lehen aipatu bezala, irailaren 22tik 25era ospatuko da Atlantikaldia, Iruñeko jaialdia dela esan dugu, lehen biak, azaldu dizkizuegu, eta orain, Donosti 2016ko Imanol Otaegik, hirugarren oin hori, tosta herrixka, zertan den azalduko digu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, 2016 fundazioaren izenean. Tosta Donostia 2016ren enbaxadetako bat da, hiru enbaixada ditugu hor Europan zehar eta Tosta Atlantikoko kostaldean dabilena da. Eta Errenteriako Atlantikaldiarekin bat eginez, egingo du etxerako buelta edo. Duela 2 hilabete esan genion agur Pasaiako portuan, hor, metro batzuk atzerago, Dinglerako bidean, eta oker ez banaiz orain Irlandatik Cornualleserako bidean da gure edukiontzi taldea, edo multzoa. Atlantikoko kosta bisitatzen duen portu bakoitzean edukiontzi talde horrek edo sortzen duen herrixka batekin, jaialdi bat egitea du helburu, eta pixka bat komunitate ezberdinetako artisten arteko elkartrukea sustatzea, eta baita ere komunitate hiztun gutxituen arteko ezagutza eta aniztasuna ospatzea baita ere. Enbaxadak, uste dut, Laurak ja esan du, Irlanda, Cornualles, Gales, Eskozia, Frisia eta Galizia batuko ditu Euskal Herrira iritsi aurretik, eta Euskal Herria, esan bezala Atlantikaldia izango da bere ongi etorria emateko markoa edo. Tostak Atlantikaldiaren baitan hainbat gauza eskainiko ditu, bere herrixkan aipatzekoena izango litzateke Tosta Band, Laurak ere esan duen bezala, Tosta proiektua osatzen duten 7 komunitate horietako ordezkariekin osatutako, musika banda bat da. Michel Ducot, musikariaren, zuzendaritza artistikoaren pean, errepertorio bat egin dute, bakoitzak bere herrialdeko kantuekin eta baita ere kantu originalekin. Dingelen lehenengo emanaldia duela ia hilabete izan zen eta emaitza benetan ikusgarria da, eta pentsatzen dut Errenteria 7. Emanaldia izango denez oraindik bidean asko dutela aurreratzeko. Horretaz gain, Tostako erresidentziaren emaitza izan diren lanak ere, erakusteko tokia izango da. Besteak beste, Sophie Stephenson Errenterian egiten ari den erresidentziaren emaitza edo artelana ikusteko aukera izango dugu irailean, eta aldi berean gure herrikide den Uxue Argelusek Galesen egin duena ere erakusteko tokia izango da Herrixka baita ere. Eta guzti hori musikaz, dantzaz eta tailerrez osatzen da. Gogoratu baita ere irailaren 26an Europako nazioarteko hizkuntzen eguna dala, eta ordurako Atlantikaldiaren hurrengo eguna da, baina oraindik guk ere Atlantikaldiari eutsi nahi diogu efemeride hori ospatzeko, eta egun horretan hilabete hauetako bidaia eta hizkuntza gutxituen inguruko proiektu handi honi amaiera emateko eguna izateko lekua dela iruditzen zaigu. Rápidamente diré que Tosta es una de las embajadas itinerantes de Donostia 2016, que hace como 2 meses lo despedimos en el puerto de pasajes y acabará su itinerario en septiembre en el marco de la Atlantikaldia en Rentería. En este momento el convoy de contenedores que son la embajada está viajando desde Irlanda a Cornualles, y en cada puerto lo que hacemos es crear un espacio para que nos conozcamos aquellas comunidades con lenguas minoritarias, crear oportunidades para trabajar conjuntamente y fomentar y celebrar la diversidad lingüística europea. En lo que supone la embajada o la Herrixka que llamamos el village, que se instalará en Rentería durante el Atlantikaldia, que pretende ser un espacio para mostrar toda la carga cultural que hemos ido acumulando a lo largo de este viaje. Entre otras cosas a destacar la Tosta Band o Banda Tosta, que es un grupo de músicos que bajo la dirección artística de Michel Ducot han hecho un repertorio con temas locales en cada caso, pero también temas originales que suenan a 7 lenguas. Ya hemos podido ver el resultado en Dingle y realmente ha sido espectacular, y todavía tienen mucho que rodar hasta llegar a Rentería, así que esperemos que para cuando vengan aquí sea todavía más espectacular. Y también el Tosta será un espacio en el que enseñaremos o mostraremos los trabajos que han hecho los residentes que hemos ido intercambiando en las comunidades lingüísticas, como Sophie Stephenson, a la que veréis luego, que está en residencia en este momento en Rentería, o de Uxue Arcelus, que es nuestra paisana, que en este caso le ha tocado hacer la residencia en Gales. Decir que el 26 de septiembre se celebra el Día Europeo de las Lenguas, que coincide con el Atlantikaldia y que es el mejor marco en el que nos parece que podemos acabar este proyecto y esta aventura de estos meses. Invitaros al Atlantikaldia y especialmente a Tosta. Eskerrik asko. Hori zen dena, eskerrik asko benetan, Donostia 2016 <clears throat> kolaborazio honengatik. Erabat txertatzen da hizkuntza gutxituen gaia honetan, erabat txertatzen da aniztasunaren elementoan, hizkuntza tronkala delako barne kohesiorako, gizarte kohesiorako, eta zentzu horretan mila esker ere eragile guztioi egiten duten aportazio guztiengatik, eta hemendikan aurrera edukiko zaituztegu informatutak, ematen dien hurrengo pausoen inguruan, eta orain ja, pixka bat.